Zarauzko kanpinera joango gara orain, autobus zerbitzu berria estreinatu baitute. Egunean, joan etorriko 10 bidaia egiten ditu, 5 goizean eta beste horren beste arratsaldean. Mendi Magalean dagoen kanpina herrigunarekin lotzen du zerbitzu berri honek. Egunon, Manu. Egunon. Ibilbide egiteko prest dagoeneko, ezta? Bai, hasi berko da bai. Konta jazu, ze ordutan izaten da lehenengoa eta noraino joaten zarete? Bueno, aztegea 10:00 eta gero ordu ero, 11:00, 12:00, ordu bat tardik, ordu bi tardik, eta gero arratsaldean aztegea 5:00, 9:00 arte. Mikrobusan beharra ikusten zenuten, ezta? Bai, bai, asko dira ba, zerbitzu hau eskatu digutenak eta bueno, pentsatzen duen beharrezko, oso beharrezkoa zela. Gure kanpina da, azken finean da, ba, base bezala, ez da, hor gelditzea, baina ba, gauzak bizitatu nahi due, bazkaltzea, afaltzea, ba, jeitsi nahi dira, eta horretarako ba, oso baliagarri da zerbitzu hau. Negun ere etortzen geha eta negun ez da, arazoi moitzeko kotxekin, eta baina udaran bai. Hor nartza jeitzeko ez da, inporta, jeitzen geha oinez, eta baina horri razio zerta jeitsi barba dezu, kotxekin arazo bada udaran. Orduan gutzak autobusa primeran umekin jeisteko, kotxea benusten dezu lasa eta bai. Atzian jarrita dago motxila, ba, zurlarientzako tablak eta sartzeko barruan, eta bueno, ondo, ba, autobusa barruan jarri berren tabla, ba, hor sartzei osu eta ondo. Está bastante lejos, bueno, andar desde el camping hasta el centro, además si tienes tabla, entonces para nosotros está perfecto porque hemos venido aquí para hacer surf. La playa está bien cerca, nos lleva todos los días, por la mañana, por la noche y bueno, menos mal, ¿no? Eta humia gusta pasatzen du, ba, atzeko partian, nola hemen herrian salto asko dagon, ba, autobus honek salto desente dauka eta ba, biltzen dira saltoka eta gustora. Lapa, igo bergero... Bueno, bueno, pixukin hilo barba dezu bai, bai, erosketan bat edoen barba dezu orduan bai, gero bestela guritza egu inporta ondartzatik. Ola, kirol pixkat egiten dut, hau nekatu egiten dire bai, de paso, pixkat, eh? San Pelaiotan hasi zinaten, ez da egite harrera nolakoa izan dan? Bai, justo autobusaren hasiera koinciditu intzan San Pelaioko jaiekin, eta, bueno, gazte jende asko etorri zitzaigun, eta horiek asko erabiltzen zuten autobusa bai ilotzeko eta bai jeisteko ere bai. Con resaca, mejor en este autobús. Y bueno, si quieres también salir de pinchos o algo así, está genial. Autobusean hori ibili gara, gora eta bera, gora eta bera, egia esan ondo datorre, herrira jeisteko, eta baita ez esango dizuet, ligatzeko, nik hor uste dut gauza. Gaur gauean festa omen dute hemen, beraz kamara eta ni, hemen geratuko da, eta Sara zu ere, onazatoz, seguru. Zarauztik, Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean. Gora festa!